Eta gaurkoan Ilundain Fundazioko kide batekin egoteko aukera izanen dugu, zehazki hementxe dugu Nerea Zubeldia, droga prebentzio teknikari. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorri Xaloa telebistara. Mi esker. Gainera Xaloa ezagutzen duzu, ez? Bastandarra izan da? Bai. Oso ongi. Denaren hemen Iruin herrian zabiltza, Ilundain Fundazioa hementxe Iruin herritik gertu baitago. Konta iguzu pixka bat, zer da Ilundain Fundazioa eta nes sortu zen, ja duela marka batzuk, ez? Komentatu diazu. Bai, 1994an sortu zen, helburua lengua eta bai oraingoa zen zailtasunean dauden gazteekin hasiera batean hezkuntza lantzea eta hortik lan baldortzeko aukera ematea, ez? Hasi zen Burladako parrokia batean, jende mugituarekin, eta gero Iruñeko, Nafarroako gobernuak Ilundain herriko zonaldea eman zieten ja ez bakarrik hezkuntza edo formakuntza egiteko, baizik eta ja erresidentzia bat ere eskaini ahal izateko gazte hoieri, ez? Gaur egun gauza bera egiten dugu, zailtasunean edo esklusioan dauden gazteekin lan egiten dugu, helburu berdinarekin formakuntza bat eman, hortik lan munduan sartu, eta batez ere gero gure gizartean beraiek ere aukerak izan ditzaten, ez? Programa askorekin gaur egun, ze azkenean 150 langile gara, eta denok programa desberdinetan egiten dugu lan, batzuk 14tik 17ra, beste batzuk 17-20, eta hortik aurrera ere bai, ez? Ideia da 30 urte arteko gazteekin lan egitea. Beraz, 50 langile egonda ikusten da jende asko pasatzen dela hortik, ez? Gazte asko. Bai, hori lehen urteko datuak begiratuta, 700 pertsona, ez? 700 gazte pasaztire lehen urtean gure programetatik, ez? Eta gazte asko dira zailtasunean daudenak, eta hori Ilundainek zati bat hartzen duela, ez? Nik uste reflexionatu beharreko gai bat dela. Zuek hausnartu duzu horren inguruan zergatik dauden hainbeste gazte eta zailtasun egoeretan? Bai, berez hori egin behar da lan egiteko. Nik uste aukera, gero gizarteak ere nola lan egiten duten zailtasunan dauden gazteekin, diskriminazioa ere dago, badauzkogu gazteak ere kanpotarrak direnak eta agian ez direla ere hemen ez dutela beren lekua bilatu, familia egoera zailak ere bai, gauza asko izango lirateke, ez, gure gazteak horregoteko. Gero gizarteare aldatu egin da, ez dira bakarrik kanpoko gazteak, ez, askotan uste du kanpotarrak direla hori, baina ia 50% dira hemengoak. Zein da zuen eginkizun nagusia? Gure eginkizuna laguntzea, gazteak eta, denak lan egiten duen guztiak uste dugu gazte guztiek dauzkatela gaitasunak, eta askotan falta zaiena direla aukerak. Orduan gure helburua da aukera horiek beregana hurbiltzea eta beraiek ahalik eta hobetoen aprobetxatzea aukera horiek, ez? Askotan pasatzezkigu gazteak ikasten ari direla eta ez dutela eskola normalizatu batean kurtsoak egiten, ez? Ideia da beste alternatiba bat sortzea, beraiek ere gaitasunak garatzeko eta lan munduan sartzeko motivazioarekin, eta ez? Orduan, ideia da beste bide bat eraiki beraientzat eta gizartean gizarteratzea, ez? Pentsatzen duzuentzako oso lan aberasgarria, ez? Izanen dela, hasiera batetik ezagutzetik, ez? Ibilbide osoa egin arte. Bai, berez, bai. Gogorra da, nik adibidez egonez programa desberdinetan, erresidentzietan adibidez daukagu justo zati bat, zentru bat, gehienez 3 hilabete egoten direnak, etortzen dira egoera oso gogorra duten gazteak, 3 hilabetetan behatu eta hortik erabakitzeko zein den gazte horrentzat biderik hoberena, ez? Eta benetan momentu oso gogorra pasatzen dira, baina gure ikusten duzunean Ilundain pasatu eta sartzen dira gurekin formakuntza egitera. Gero hortik gainera lanbide bat ikasten dutela eta lanean sartzen direla, gainera eskertuta, hasierako bada, haserrea, eta benetan eskertzen duzu edo kanpotik aurkitzea eta besarkada bat ematea, esatu du, ez? Oso polita. Zein da zuen, aipatu diazu, pila bat programa dituzuela hor, ez? Pixka bat zaila da guztietan zehatz-mehatz kontatzea zer den egiten duzuena, baina
Gauza asko dituzu, ez? Ez zaret aspertzen. Ez dugu aspertzeko denborarik, ez? Baditugu hori formakuntza programa batzuk, 14 urtetik hasita, 14-16 urte bitarte esaten da kurrikulum egokitutako programa bat, non ikasten duzun, bigarren hezkuntzako basikoena, ez? Eta hortik ja pasatzen dira lanbide heziketa programetara, 16-17 urtekin, ja lan batera bideratu. Ze azkenean, askotan motivazio modu bada, beraiek praktikan jartzea, lan bat egitea, hortik dauzkagu ja bestelako programa direla lanbide tailerrak, non ikasten duten lore zaintza, edo garbiketa, Egurra lantzeko ere programa, ez? Eta oso interesgarria. Gero hortik, ja honekin lotuta, daukagu programa bat izena duena lan sarreran dauzkagu tekniko batzuk non laguntzen dieten lana bilatzen, ez? Eta orientazioa ematen dieten. Honekin lotuta, egiten dira ere enpreseekin kontaktuak, gure gazteak kontraktatu ahal izateko, behintzat aukera bat eman, eta gero baditugu kasu asko geratu direla enpresa horietan lan egiten, ez? Horrekin egiten dugu prozesu guztia. Gero erresidentziak, baditugu 2 residentzia, batzuk gehienez 3 hilabete egoten direnak, eta bestea ja, normalen 3 hilabetetik gora, izan ditugu kasuak agian 8 hilabete gehienez, baina besteak 4 urte gehienez egon direla gure residentzietan, ez? Nesken residentziak, edo ja mixtoak direnak. Gero daukagu programa, nik uste berriak duela 2 urtekoa, bat izena du Caminandos, helburua da jende bolondresak, helduak, laguntzea 18 urtetik gora daukaten gazteei paperak egiten, edo behintzat apoio moral bat ematen. Ze askotan pasatzen zaigu, gure programetan, babes programetan egoten direla 18 urte arte, baina 18 urte betetzen dituzunean, jazten dira egon, orduan geratzen dira kalean edo bestelako gauzetan, baina laguntzari gabe. Gure helburua programa horrekin da laguntzea prozesu horretan, ez? Eta orduan dauzkagu 10 bolondres helduak, gainera denetarik, eta egiten dutela programa non astean behin egon behar diren gazteekin, laguntzen dite gauzak egiten, eta oso polita. Eta hortik atera dugu pisu bat ere bai. 18 urtetik aurrerako neskentzat laguntzeko nola kudeatu dirua, nola alokatu pisu bat, eta dena nola zaindu etxea. Eta hor lortzen dugu ere, 18 urtetik gora ere pixka bat laguntzea prozesu horretan. Ez geratzea 18 urtetan kanpoan eta ikasi zu bizitzen, ez? Eta gero betzelako programak ja izango ziren ezagutzen dutenak, granja, ez, edo gure baserrian, eskolaktako bisitak, ez? Lehen komentatu dugu agian gure txikitan ere egon ginela, ez? Eta horrekin nire programa, nik egiten dudala drogen programa batean lan, eta ingurumenak ez ikusia dutenak bizi baso, non zuk erosten duzun zuhaitz bat, eta guk landatzen dugun, eta horrela lortzen dugu gure basoak ere zuhaitz gehiago izatea. Oso, beraz ikusten da programa desberdinen barruan dagoen pertsona bakoitzak baduela bere egunerokotasun desberdina, ez? Ezin dugu esan egunerokotasun berdina edo eta monotona dutenik, ez? Ez, badira batzuk egingo dutela lan gau ez residentzian daudelako eta residentzietan 24 orduko atentzio bat eskaintzen delako, besteak astrenetik ostriara, besteak asteburutan, igual granja astebururen batean irekitzen da, eta han egon behar dira, berez, denetari gaude. Oso, primeran, eta ikusten da ere jende pilazo betela lanean, ez? 150 pertsona, beraz hor ez ezabete, denetarik? Ez nahi dut formakuntza desberdina duzun jendea? Baditu batzuk agian formakuntzara gehiago, eta gainera formakuntza espezifikorako, ez? Bai hori, egurrarekin lanen bai lore zantza, garbiketan lan egiten dutenak, eraikinetan ere bai du albainilak, ez? Ere bai, gero ditugu irakasleak, hezitzaileak, gizarte langileak, psikologoak, denetarik, eta administrariak eta ere bai, ze beraiek ere egiten dute beraien lana. Abaniko luzea, ez? Abala daukazio. Asko gaude edo zen. Oso, zure lana zehazki drogen prebentzioan kokatuta dago, nun aritzen zara eta zein da zure eginkizun nagusia? Bueno, nik uste Ilundain barruan nire postua dela denetik bereziena. Bai, 2003an hasi ziren droga lantzen Ilundain barruan gure gazteek daukate arrisku faktore gehiago kontsumitzaileak izateko. Orduan,
Eta gero programa desberdinak ikusiz, esaten genuen nola lantzen dugu denon artean berdin drogen prebentzioa. Orduan, hasi ziren programa bat sortzen eta 2013an Nafarroko Gobernuari eskatu zitzaion diru laguntza bat ebaluaketa egiteko, berez gure programak bere emaitzak lortzen zituen edo ez. Nafarroko Gobernuak esan zigun, bueno, programa ona baldin bada, eskatu behar dizugun, mesedez programa hori beste ikastetxetara, Nafarroko ikastetxetara pasatzea, ze ikastetxetan ere beharra dago droga lantzeko, ez? Orduan, ja, 2014tik hasi nintzen bakarrik beste ikastetxetara programa eramaten, egiten da aurre inskripzio bat EASE ikastetxe dauden interesatuta, eta egoten ikastetxe bakoitzen 2 urte lan egiten. Oraingoz, 2014tik 2017 arte, 13 ikastetxe daude programaren barruan eta programa aurrera eramaten. Eta Nafarro osokoak. Bai, gainera ikastetxeak eta gero egin genuen froga bat fabrika batean. Ea programa hau ere moldatuta pixka bat lanbidera eta ere oso ongi. Nola ateratzen esperimentua? Ongi, pixka gogorra, ez? Langileak dira eta batzutan arautegia lantzeko eta horrela pixka gogorra, baina berez programan martxan doa eta momentuz ongi. Eta helduekin eta gazteekin lan egitea desberdina da, ez? Bai. Pentsatzen dut. Eta ere, ni nagoen ikastetxetan denak ez dira bigarren hezkuntzakoa, baizik eta badira batzuk helduak ere lanbide bat ikasten ari direnak, orduan. Beraiekin zaila egiten da, esaten dute, heldua naiz, ez dut behar ezer nirekin egitea, ez? Baina gero sartzen dira barruan ikasten dute ere, bai, eta berezia eta interesgarria. Nola doa programa? Ze nolako esperientzia izan da zuretzat urte hauetan? Oso interesgarria, ze hasierako programa, edo Ilundainek eskaintzen genuen programa modu batekoa zen, eta orain ikastetxe bakoitzak bere egin du programa eta dauzka oso gauza bereziak ikastetxe bakoitzean, eta hori ere Ilundainera ekarri dugu, Ilundainera gauza berriak sartzeko. Orduan, izan da oso prozesu interesgarria. Batzutan gogorra, ze drogen ikuspegia ikastetxetan eta gero bakoitzak zer pentsatzen dugun oso gogorra da lantzea taldeetan. Baina denek ulertzen dute, azkenean ze perspektiba behar dugun gazteekin lan egiten dugunean, ez? Drogen gaiak. Nolakoa da lanketa hori ikastetxeetan? Luzea, azkenan dira 2 urte, ez da ohikoa lehen egiten zen. Joan behar gara ikastetxe batetara, ematen ditugu hitzaldi batzu gazte batzuei, eman behar dugu informazio pila bat, eta ja egin dugu prebentzioa. Guk ez dugu horrela ikusten, guk uste dugu berez landu behar dena gehiago da ikaslearen inguruan daudenak, irakasleak, gurasoak, ikastetxea bera, eta gero lan egiten dugu gazteekin. Orduan, denak ja ezagutza berdinak ditugunean, irizpide berdinak, ja hasten gara gazteekin lan egiten diogu inkesta bat ezagutzeko ze ideiak dituzten drogen inguruan, frogatu dituzten edo ez, arriskua duten edo ez, erraz lortzen duten edo ez, eta gero ja hasten gara beraiekin geletan barrean lan egiten. Eta beti ahaztu gabe, prebentzioa ez dela egiten informazioa emanez, baizik eta trebetasuna garatuz. Gure gazteak autoestimoa izatea, erabakiak hartzen jakitea, pentsamendu kritikoa izatea, ez? Zergatik kontsumitu hor dut hau, berez, eta prozesu oso interesgarria izaten da, ikustea nola aldatzen den, eta 2 urtetan ikastetxe guztia aldatu egiten da. Beti esaten da, ez, drogaren munduaren atzean beti badaudela arrazoi asko. Bai, eta nik uste batzutan bakarrik zehazten garela informazioa izatean, eta nik uste horregatik ez dugula asmatzen prebentzioa egiten dugunean, ez? Uste dugulako informazioa ematea ja nahikoa dela. Eta ez hemen da gehiago dena jakitea eta zen mezu eman, nola eman, nolakoak dira gure gazteak. Nik badakit Ilundainen gure gazteek ziurrenik arazo gehiago izaten aldituztela, ze arrisku faktore asko dituzte, ordan landu beharko dute ez informazioa bakarrik, nola ikusten duten edo nola jasotzen duten informazioa, nola esaten duten ez kontsumo bati, edo handiagoa da, ikuspegi handiagoarekin hartu behar da. Esaten dute ez, orain bizi garela informazioaren garai honetan, baina batzutan akats asko izaten ari garela esparru askotan, ez? Esatu zugun, zenbat informazio dagoen eta gero nola erortzen garen harri berean, ez?
hor ikusten duzu asmatzen ari garela geroz eta gehiago? Hau da, ikasiz ez dagoela bakarrik informazioan gakoa, baizik eta beste gauza batzuetan. Nik uste dut ere informazio, akatsezko informazioa daukagula ere, mito asko daude drogen inguruan, eta igual gu gaztetan genituen mito berak, gaur egun gazteek ere berdinak dituztela, ez? Are kontatu dit, dauzkate berdinak. Eta gero informazioa erabiltzerakoan, ez dakitela informazioa bilatzen. Nik egiten diet dinamika bat klasean, esaten diet ea eguneko zenbateko gazteek uste duten tabakoa kontsumitzen dutela. Eta esaten diet begiratzeko interneten. Mugikorra ateratzen dute, begiratzen dute, ateratzen dira eguneko 92, dena gezurrezkoa. Ez esaten diet, azkenean jakin behar duzuna da non bilatu informazioa. Zeinek ematen dit benetako informazioa. Hori ere lantzen dugu. Bukatzeko, ze hausnarketa egin beharko genuke gazteen inguruan, droga prebentzaren inguruan, nola ikusten dituzu gauzak? Hemen mundu honetan egia esan azkeneko hamarkada guzti hauetan izan dugu denetarik, ez? Eta, pixka bat. Bai, nik uste dut, hausnarketa lehenengo jakitea ez dutela gazte guztiek kontsumitzen, hori ezik alkola, alkola egia da, oso normalizatua dagoela, eta arazo gehien sortzen dituen sustantzia alkola dela, ez? Besterako sustantzia gutxiago, naiz egunkaritan asko larritzen gaituzten datuekin. Eta niretzako prebentzio egiteko garrantzitsuena, konfidantza izatea gazteetan, beraieri ere aukera ematea, beraiei garatzeko, eta benetako informazioa bilatzen jakiteko, ez? Eta baita, arrisku egoera horietan, beraiek jakitea nola aurrera atera, ez? Batek eskaintzen badit eta ez badut nahi, jakin, esaten aldu dela ezetz, eta ez dela ez gertatzen, ez? Nik uste hori dena landu behar duguna, ez? Beti dauzkagu estereotipo batzu gazteekin, eta nik uste hori dela gure leheneko akatsa. Hori hautsi behar dugula. Bai. Oso Nerea, oso interesgarria. Eskerrik asko Xala telebistan izatagatik, zorionak egiten duzuen lan guztiagatik, eta beste bat arte. Eskerrik asko ere zuri guztiagatik, hemen gure lana pixka bat jendeari kontatzen. Eskerrik asko.